matematikako laugarren gaia, parabolak. Gai honen helburua, funtzio bat eman da, funtzio bat ekuazio moduko bat izango da, kasu honetan hauetan zentratuko dira, bigarren mailako funtzio bat, aldagaia ez ezaguna berri dagoelako, hau eman da, bere grafika sortzea da. Eta holako funtzio baten grafikak parabolak izango dira. Hortik dator gaiaren izena, parabola. Parabola, itxura honetako figura bat da. Parabolak ze osagai ditu. Bazteko simetrikoak dira, eta simetria ardatz bat da. Simetria da, ardatz horrekiko tolestuta, bi aldeak berdina baldin badira. Kasu honetan, hemendik gora eta bera dijoan ardatza, izango da simetria ardatza. Parabolak bi motakoak izan daitezke. Lehenbizi, berakorra erpinean buelta eman eta gorakorra bihurtu, edo alderantziz. Lehenbizi gorakorra, erpinean buelta eman eta berakorra. Gorakorra, goraka baldin badijoa, berakorra, beraka baldin badijoa. Zerren baitan aldatzen da hau? Bere A balioaren baitan aldatzen da. A izango da x berbi koefizientearen balioa. Hori positiboa balioa da, horrela aterako da, eta negatiboa balin bada, horrela. Beste edo batik ikusiko ditu. Adibidez, bai? Oso funtzio sinplea. Ixa berbi, besterik ez. Ikusten ez positiboa denez, lehenbizi beraka dijoa, eta gero goraka. Nik bakarrik aldatuko banu hemen, eta minus bat jarri, A, koefiziente hori, negatibalik etzateke, eta aldatzen da. Lehenbizi gorakorra da, eta gero, berakorra. Hori da, aurreko aipatzen dena. Erpina, parabola batean, gorakorra izatetik berakorra izatera pasatzen den puntua edo alderantziz. Da, bai? Hemen, puntutxo hau. Bai? Honeaino, gorakorra da, eta hemen, berakorra izaten, hasten. Aipatuz, laburbilduz, bai? Simetria ardatza, hau izango da. Erpina, buelta ematen duena. Grafiko batean, bi ardatz ditu. Ordenatu ardatza, I, eta aziz ardatza. Ebakidura puntuak ardatzekiko dagokienez. Ixa, ardatzean, bi ditugu kasu honetan, hauek dira, ebakidura puntuak, ebakitze puntuak. Eta I ardatzean, beste puntua. Bai? Noiz pasatzen da, I ardatzaren gainetik, noiz pasatzen da, X ardatzaren gainetik. Parabola bat grafikoki adierazteko, balio ezberdinak topatu behar ditugu. Eta iren balioak kalkulatu. Puntu bat adierazteko, bi koordenatu horiek behar ditugulako. Erpina kalkulatzeko, zer behar dugu? Minus B zati bi A egitea. Bai? Beraz, beharko genuke Ixaren koefizientea, hau B, hau izango litzateke B, minus ikurra aurrean jarrita, eta bi bidera, izango litzateke bi bider, hemen legokeen balioa. Zero X ardatzarekiko ebakidura puntuak kalkulatzeko, bai, honekiko ebakidura puntuak kalkulatzeko, bai, diskriminantea aztertu beharko litzateke. Bai, ekuazioak, bigarren mailako ekuazioak ebazteko formulan, erroaren barnean legokeen balioa. Bai? Horiekin, hauek kalkulatuko ditu. Bigarren gai horretan gertatzen zitzaigun bezala, hemen barnean dagoen balioaren arabera, gauza ezberdinak gertatu daitezke. Bai? Gerta daiteke hori positiboa izatea, eta orduan bi emaitza egongo dira. Gerta daiteke 0 izatea, eta emaitza bakarra egongo da, edo negatiboa balin bada erro barnean dagoena, horrik ez duzu lehoziorik izango, eta ez du 0 Ix ardatza moztuko. Hemen adibide grafikoa. Lehenengo kasua, positibo izatea erroaren barnekoa. Hau daukagu,
beragoaz, eta isa bi puntutan mozten dugu. Hemen, eta hemen. Justo, erpina, 0 isa ardatzen bali badago, puntu bakarrean moztuko. Eta gerta daiteke ere, parabola ez iristea ardatz honetaraino, eta orduan ez du moztuko. Pauso ezberdinak jarraitu behar dira adierazpen grafikoa egiteko. Erpinaren koordenatuak kalkulatu. Lehen aipatu bezala. Ardatzaren ebakitze puntuak. 0 isarena eta 0 irena. Vale? Hau apuntetan gaizki dago da. 0 isa eta 0 i. Eta gero, balio taula bat egin, hainbat balio lortu, balio horiek grafikoan adierazi, eta marrazkia egin, grafikoa adierazi. Adibatekin, argiago ikusiko dugu geroago. Parabola batean kontuan eduki beharreko beste gauza batzuk, domeinua. Domeinua da, ze zenbakiaterako ukan adierazpen grafikoa. Gure kasutan beti izango da, zenbaki oso guztian. Hori R zenbakiarekin adierazten da. Eta beti jarraia dira. Hori guztietan berdina da. Eta gero, aipatu beharreko beste bat, gorakortasun, berakortasuna. Bai? Lehenbizi berantzazten den, positiboa denean, eta gero gorantz, edo alderantziz. Bai? Forma hau, edo forma hau. Adibide batekin. Hau da, eman diguten funtzioa. Egin berreko lehenengo gauza, gorakorra, berakorra, edo alderantzizkoa izango den. A, positiboa da. Beraz, lehenbizi, berantz, jungo da, eta gero gorantz. Tranpatxo bat ingo dugu, eta interneteko helbide batean, lehenokoan, hau jarriko dugu, aurretetzik jakiteko nolako atera beharko zaigun. X berbi, temat. Vale? Hau izango da, aterako zegoen ikusiko zute. Erpinaren balioa, kalkulatzeko, minus B, zati bi A, kasu honetan. B elementua ez da ageri, ez daukagu isa aldagaia, beraz 0 izango da. Eta bi biderra, koefizientea isa berbirena bat denez, bi bider bat. Honen emaitza, 0 izango da. Honekin kalkulatzen dut, erpinaren isa koordenatua. Behin, balio bat daukatenean, isaren balioa, irena kalkulatu beharko dut. Ze punto bat adierazteko bi balioak behar ditut. Isa eta i. Balio hau, 0, funtzioan ordezkatuko dut. Eta isa dagoen lekuan, kalkulatu dutenez ja 0 dela, isaren ordez, 0 jarriko dut. Horrekin, iren balioa kalkulatuko. Orduan, atera zait, erpinaren posizioa 0 minus bat puntua dela. Lehen ikusi dugun grafikoan, argi hau ikusiko dugu. 0, isaren balioa. Minus bat, irena. Justo, puntu hori hau da. Bai? 0, minus bat puntua. Ardatzaren ebakitze puntuak. 0 isa, bai? Horizontala den ardatzaren ebakitzura puntua. Balioak ordezkatuz, daukagu bi balio posible. Plus bat eta minus bat. Beraz, ebakitzen puntuak, bat 0 eta minus bat 0. Isarenak ez ditugu kalkulatu behar, irenak ez ditugu kalkulatu behar, zeren kalkulatzen egia isaren gainean, isardatzaren gainean, hemen noiz pasatzen den. Eta hemengo puntu guztiek ezaugarri badaukate. Iren balioa 0 dela. 0i ardatzaren ebakidura puntua beti izango da feren balioa. F, xik ez daukan osagaia da. Kasu honetan, minus bat. Bai? Beraz, kasu honetan, ebakidura puntu hori 0 minus bat da. Minus bat hemen adierazten delako, eta 0 hemengo puntu bat izango denez, bai?
Ixaren balioa hemen puntu guztietan 0 delako. Erpina eta ebakidura puntuak kalkulatu ondoren, balio taula bat egin behar da. 5 baliorekin adibidez. Nola egiten da balio taula bat? Nik erabakitzen dut Ixari ze zenbaki jarri, eta horren arabera besteak kalkulatzen ditu. Ze esan nahi du? Nik erabakitzen dut Ixak 2 balio dura. Orduan, ni agora nator, eta Ixaren ordez 2 jartzen dut. Beraz, izango da, 2 2, hori 4 da, ken bat, 3. Beraz, Ixak 2 balio duenean, ik 3 balio. Batarekin, nola egiten da? Berdina. Honean nator. 1, 2, 1, ken bat, 0. Eta horrela kalkulatzen dira balio guzti hauek. Hori egin ondoren. Ardatzak jarri, hau da X ardatza, hau da Y ardatza, erpina, ebakidura puntuak adierazi, eta beste balio hauek. Hauetakoren bat errepikatu daiteke. Ze hauek adibidez ebakidura puntuak dira, ardatzen ebakidura puntuak. Horretan ez dago problemarik. Puntua jarri, eta ordezkatu. Eta gero, galdetzen badiezu begu. Domeinua, beti hau da, zenbaki oso guztiak. Beranzkoa, goranzkoa, ze puntutan da? Beranzkoa da kasu honetan, infinitotik, hemendik, buelta ematen duen puntura arte. 0 arte. Eta hemen, kontrakoa, gorakorra. Ezberdintasuna, parentesia, eta kortxetearen artean da, hemen dagoen elementua kontuan hartzen da, eta hau ez. Bai?